Zuekin orain, bilezkan, aspaldidanik, nik ezagutu neban, bioa komitegian, eta, claro, urte horretan, ez dakit, bendala alda urte edo, kritika moduen ez dauzien, izauzana, ponente guztiak izonezko atzizten diren da. Eta, bueno, ba, igual bai, baina, normalean, Olgoretan ez, señor, bendala alda urte. Iko garratzen dut, mazitan ezen lapite egitatik eta ikusten dut azan lana, beti proposatzen dut zen, gero hemen hortzat aukestea ez. Iri guztatuko litzarake, suetariko gehiago egitik inoiz pasatzea, eta zeo zer barria erakustea beste hori. Eta, klaro, ez ari txumuen, hartzen dut zutitza, eta urreko topaketak zentzen dut gondo zara. Eta horrek egitea dut hemen, Aindar Arkeltze eta Edurne Perez, eta berrengo dabe eskiretza eskuntza fizikoa, bai? Amurbe eta bezunarak eta egiteko. Egunon, guztioi? Nik, horrein bai, entzuten duzue? Bueno, nik eskatu dut pingarilloa. Bai, korrupitu eskuntzako irakaslean az, ezik eta fizikoko irakaslean az, etiko irakaslean az, eta egingo dugu gauza bat, ikusten dut, ja, esarreta dago azula, denbora pilo bat, bai? Egingo dugu, horren dela gutxi ikasi dudan gauza bat, ikasmenta kooperatiboko ikastaran ikasi nuen, existitzen dela gauza bat, deitzen dela, kuña motriz. Siri eskidatzaia, oie, Siri, barkatu, Siri, ez, Siri motriza, hor duan, altzatuko gara, altzatu, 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 bai? Azteko, amar segundo, azteko, berra, azteko, zela, azte bana, ezarreta, zuen mantentzen, badakite, aziko zari da, uff, ordu bitarri, agurra, karria, dira, eta zu paso entzio gote, mo, nomar segundu, paso, luzatu, besoak, ez da, ez erre, luta bari, zik ez da, oda, azteko, bestela, badakit, korputzu eskuntzak dira, karria gara. Eta, ondo sozier, ez do, bai, azteko prest? Bai, ok, gure oso, ez erre, eta, luzutik hori, ondo, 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 eta fizikoko irakasleak, GH-ko irakasleak, gogo haundiko irakasleak. Oso, gogo haundiko ibea da, ekainaren hogeita bederatzen, ordu bat eterdietan, bai, ona hemen geratzeko zuek hemen, eta zer entzuteko eta behar bat daukagula. Etxiko lanak deko guzela egiteko ondino. Ba bai, behar bat deko gu, bai? Hau zaiatuko gara gaur ikustarazten, bai, edurnik edanik, eta ahia nortzen dugu. Unai, goizean egon dana, nik ez dut ezagutzen. Lehenengo aldiz, entzun dut gaur, asko gustatu jata, esan dio. Eta berak hainbatetan errepikatu duen gauza bat, tiki, hasiko naz. Berak ez dago ikusi, nire aurkezpena. Ez deko terkez, ez deko gorriz eta magikorik. Edurnek eta nik jakintzaren iturri sekretorik ez daukagu. Eta sekreto bakarra izango balit, izango ditzateke formakuntza, bai? Formakuntza zari nazenean, enazari formakuntza formalaz, bai? Unibertsitatea, bai, ikastaroak, ikastaro interesgarriak ditut, gaur egin batetu ditut. Baizik eta ikaskuntza ez formalean ere ditugun bizipenak, bai? Lehen aipatu da gorputzetik pasatu behar dela, bizipenetatik, eta pasarte batzuk kontatuko ditugu, bai? Berrik egin dituaren ikastaroan artean, badago bat, bai, dela, begira eta politika ikiaktiboa gitarrura fiziko eta kirolean, LGTBIQA+, edo guztiak, pertsen errealitatea, ikaskuntzako kooperatiboa ezian, korkuntza eskuntza deskaitasun duten ikaslekin eskola inklusiboan, eta, bueno, aparte formakuntza feminista daukat, ikastaroak, militantzia, ikasgorri, bai? Eta gutxitutako hizkuntza baten maitaleanaz, bai? Euskararen maitalean. Eta zerrek ekarri dutorek sensibilizazio berezi bat, bai? Beste hizkuntzekiko, gutxitutako hizkuntzekiko errealitatekiko, bai? Hori gertatzen zaigu guztiekin, gauza guztiekin. Eta gero bizitzaren ikaskuntzak. Eta ikastaro horretan, eta bizitzaren ikaskuntzak zer ekarri diote? Klikak. Korrikat, klikak, bai? Eta klikak zer dira? Klikak dira diretzako norbait entzuten dudanean, edo zerbait irakurtzen dudanean, diretzako dira jakintzaren, erikaskuntzaren arkitektura. Bo, zer dinonek. Horrek dira, lehioak zabaltzen dizkutenak.
gure barnean dauden, gure buruaren barnean dauden leioak zabaltzen direnean. Zer gure begira barata goz badoa, ez dugu zer ikusiko, leioak itxitu ditugu. Bakarrik gure realitatea ikusiko dugu. Eta horre dira. Eta adibidez, ikaskuntza kooperatiboa lepian klika izan duen. Eta klika hau izan zen. Ezik eta fizikoko esperientzien 180% lehiakorra da. Ui! Eta orduan, ezik eta fizikoko esperientzien zenbatekoa da eskiretza ia. Bueno, nire bizitza. Haren kontako zuen nire bizitza. Ibi eta mazigarra zain, korpitzuzkuntzako edo ezik eta fizikoko edo etiko. Lehenengo, bigarren ordezkapena, heldu nintzen ikastetxe batera, ikasketa buruak hartatu ninduen, bai, arrebelizian, pertsona gara eta zuen osara, adien dara, korpitzuzkuntzako irakaslea. Eta badak izu ezin izan zen erantzuna? Ui, ze arraroa, korpitzuzkuntzako irakaslea eta emakumea? Hor, salto bat egin duen, amar urte atzera, eta orduan ni loresaina nintzen, bai? Eta loresaintza lanetan nengoela, alako baten agertu zan emakume bat, eta hau esazien. No te da vergüenza hacer trabajos de hombres? Eso no me da vergüenza, orduan ni non nago. Lanbide saldatu dut, gorkutxo eskuntza lanbide maskulinizatua da, gure ikasgaia, uneka aipatu du ere, bai? Gure ikasgaia jendartzean izlada da, bai? Ez gaudi esuratuta munduan. Gure patioa, bai? Gure jendartzean izladeren moduan. Nortzu dagoz patioen zentralidadean? Zer okupatzen du patioen zentralidadea? Nork okupatzen du hori? Eta nortzuk kokatzen dira ertzetan? Bai? Gorkutxo eskuntzan jolasetan ere ertzetan kokatzen direnak? Patiko ertzetan daude, ez daude zentralidadean. Ez daude, bai? Ez kapuntzeak hartu duaz lehen nire Irene. Berak esan du, unek esan du, dala, gure ikasgaia dala, laboratorio de las relaciones motrices. Bai, edo parla ebasik esaten zuen hori. Bueno, horrela jarriko dugu. Bueno, zer da eskiretza? Aitorre gara eskiretza dut horra egiten, eta eskiretza asko jakiko duzu ezer, bai, nire? Baina, bueno, laburra izan manaz honetan, eh? Nik gehiago torren ez praktikoa izatera eta, bueno, ez izateko luzeria, bai? Orduan, parik egitasuna bermatzeko pedagogia da. Eskiretza. Bai? Eskiretza... Ego bera, por cosas ez? Bai, bueno, ez kasi ingutila genero maskulin, eta zemen nire nonik, azke ez den datza. Bere individualitasuna, garapena sustatuz eta gizarte sexik zabartek eskatzen dizkien rolak kontuan hartu gabe. Bueno, ez da, hau enetan zena lusatuko, eh? Hemen hau usuentzako izango da, orduan, irakorme edunak irakorreko. Bueno, orduan, eskola inklusibo baterako pedagogia bada. Ezki ez da. Bueno, eta hau, eta arregot, zegarren zitzua erotzen jata, bai? Hizkuntzak gogoa egituratzen du. Edo gaztelaniaz esaten da, el lenguaje estruktura la mente. Edo euskaraz, gogo beste bat dara, izera egiten bezala. Esaten dugunean, izkera inklusiboa erabili behar dugula, buruan nuke. Bai, zer adibidez, izunatzeko edo Samueli Berrea behar ditugu. Zer nire, eskolak etortzen dira, ah, zizela, gorpotxo eskuntzako irakaslea, bai. Ah, eta ez oso, gimnasiora, ez, nora noa, gorpotxo eskuntzako gelara. Ingelesekoak, ingelesa, ematen bali badu, ingeleseko gelan, guzti bat ematen dugu gorpotxo eskuntza gimnazioan. Bueno, hasi beharko ginateke aldatzen, ez? Gauzak, bizkaraka, bizkaraka, ez? Estruktura aldatzen. Bai? Lenguaje estruktura la mente. Eta gero hemen dator kuina egin duguna, kuina motorea, bai? Ziri eskiretzaia. Hau, nik asmatu dugu. Ez hau, ba, asmatu dugu. Ez, zentzuarekin asmatu dugu. Bueno, egin duguna lehen, hasieran egin duguna da, kuina motriz. Bai? Marcelino Matak ekarri zuen, eta nik kontatuko dizuet ikaskuntza kooperatiboko ikastaroan egin genuen kuina motriz. Ez azigun, Jon Ortondok ez azigun. Artu behar duzu ez, bikoteka, bai? Artu behar duzu koloretako etaba bat, bakoitza berea. Eta 8 segundu dituzue, bai?
ikusteko edo kentzeko duen erosuna, besteak psikologetako daukan. Claro, ikasuntza kooperatiboko ikastaroen erdian gente. Bai, eta nik zer egin duen. Nik eskoan euken irea, eta aurreko erizan dira, aizu, aizu, erakotziko dira susurea, eta nik bendata nolan, erakotziko dira susurea, bai, erakotzi bezerez, ba, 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 ez, ez jana erakotzi, baina, bueno. Zortzi segundu pasatu ziren, eta baten, jol, partu hendu galeta zegoen. Bueno, zenbatek lortu duzue, oso gutxik. Eta gotzun den hartu, ikaskuntza kooperatibo ikastaran erratiak gaudela. Eta eskidezarekin, berdina gertatzen da, lehio txo bat zoan, dire salatu zitzen lehio erdia. Zer nima nekien besteari eskatu behar niola elkarlana eragitzea, baina niri, nirea, esan, zabaldu, bai? Lehio erdia zabaldu nuen. Horren, eskidezarekin, bardinez pasatzen da. Gauza asko ikasiko ditugu eta gauza asko ikasi behar ditugu, baina gauza askotan eroriko gara. Egin gozu, guau! Eta zengu, ah, baina garrantzitsuna da konstienti izatea. Gaizu, ikaskuntza kooperatiboa, za? Zer egiten dut nekin? Ez? Hau ikusteko gai bagara, gauza esko ikusteko gai gara, eh? Bai, bueno, ja, nikor, zapuko naban be, gubio gagoz eskidetzan lantzean. Eta ikasurte aurten, gertatuin jatan anekdota bat. Badekot ikasle bat mutile, hilen uze duna, etorre ginen pizinetatik, eta ninago oso sartute. Eta esan otzen, bueno, ba, neskak hile luzea deko zu esanak, hilea zikatuz, jantokean egoen gagoz, eta mutile, mutilonek, jairok, esan zostan, handerino, nik ez dote zikatu behar hilea, eta esan otzen harrapatu nazu, eta hori da, leio erdia. Konstienti izan behar gara, ba, motxila hondia dauko gula, urtetan jaso izan dugun, eziketa bat, eta konstienti garen ginean, bagoa salgatzen. Bai, zenbateko portzentaia da eskidetzaia, hori da. Eta, ba, esan duen, ziri eskidetzaia, bai? Bai, ziri eskidetzaileak ikaskuntza prozesuan egiten diren eskuartzeak dira, laburrak dira. Eta beharra dagoen aldiro edo daitezkena. Ikasle lortu beharreko ikaskuntzarekin osagaiak diren. Bueno, adibide praktiko bat ingo batzuen. Hau, oharrak, olako oharrak egungo dituzu, segurazki euskaldun ere mutan bizitzen detenak euskaraz, baina gaztela liaz. Kaixo, somos los aitas de Xavier y hoy no podrá hacer gimnasia. Ha estado con catarro, eskerrik asko mucho lodo. Gimnasia. Vale, jo, Mikel, zelako sortea daukazu. Benita, zelako sorte daukazun, zebegira gimnasia ezin duzu egin, baina gorputzak zunta, edo epi, edo ziketa fiziko, bai! Eta Mikel geratzen jatzen da, eta zelako sortea daukazun, gutxienez bi aita dituzulako, gutxienez bi, zelena aita zikintzen du. Eta Mikel azten da, nik badak, Mikelek aita eta amak, eta beste familia gara dola, eta azten da, ez baina nik aita bakarra daukat. Ah, eta zer gara jarrendu aitaz ba. Ez ezke gainera nire amak idatzi edu. Jazta, ziri eskidatza ia. Pentsatzen du. Ez da, ausnarketarako bide bada. Laburra da, momentuan egiten duzu, zure programazioarek narraiko dezakizu, eta bau, kasu. Bai, horre. Bai, kirola. Baki, korrupetxo eskuntza, epi, ez dela, kirola. Baina garen egin dauzen, eta kirolera hiltzen diren emakumeak ze baldintzaten hiltzen diren ere, eta nortzuk aldiren, eta ze pertsona hiltzen diren ere, ez? Baina, hau ez, nesko lintzen. Horroa, titularrak, aurten. Itzule den antolatzaileak esan du emakumezken txerrendularitza moda kontu bat dela. Praktikan esan du derrego duzutela, bera handik ezukela egingo, baina bueno, derrego duzutela. Hago en la epidemia que había hecho en la social. Le hice la decisión de frenar una carrera de mujeres porque estaban alcanzando a los hombres. La campeona del mundo, recibe un vibrador como regalo tras una victoria y las redes alucinan. 1000 euros para los hombres, un bikini para las mujeres. Suerte. Desigualdad, no, Serena Williams en casual. La selección de femenina de balonmano en un lugar ocultada por no jugar en bikini. El caso de Castro Semillas a último suelo. Vale, bueno, hago eso. Es que tenían semilla persona intersex, pata. Vale, en la
emakumezkoen kategorian lehiatzen zuen, eta dena irabazten zuen ez, ba, kuestionatu egin zuten, zalantzan jarri zuten, eta zergatik pertsona honek irabazten duena. Eta bururatu zitzaien egitea hormonak kontabilizatzea. Bai, egin zioten, eta esan zuten, testosterona gehiagin duzunez, bai, ezin duzu lehiatu. Eta lehiatu nahi baduzu, egin beharko duzuna da, test, medikal, bai, hormonatu beharko zara. Ezagutzen zuten kasua? Bueno, ikasleen esaldia. Asko dauz, nik aurrarek erredaz batzu. Nik ez dut sokal, nik ez dut sokal saltoan egingo. Hori neskek egiten dutela. Nik jolazteko ez dut mutil bati eskoa ama, neska bati eskoa ama. Mitikoa da. Neskek ez dakite futbolean. Hijo de puta, marikon, zorra, puto gay. Ui, puto gay! Horein gara superpolitiko kizuzenak. Horein ez dut esaten puto marikon, hori esaten dut puto gay. Baina esaten dute. Bai? Neska mutien kontra, horrible. Horreta esitzen dugu. Eta bakarrik nago ez dut talde honetan egon nahi. Orduan ere, kasu praktikoa egingo ditugu. Ez dakit, arru dela zela esan duzu ez dira, ez dela... Zena, arazo goberak izan txor dira? Ikas egonak. Ikasketa egonak. Zuen artean nik bardo zuen berba, bi minuto mongo dut duraz, iteko zuen artean berba, bai, altzatuta egin aldo zuen goberdo zuen, Ziri, molpresa. Neska mutil batak papatean taldeak egiten dituzu, bost pertsona da de talde horretan, eta esaten dizu neska batek. Ez que bakarrik nago taldean. Edo, bost kontale bat egin duzu, eta mutil batek esaten du, jo, ez que bakarrik nago. Bai? Egoera bizi izan duzue, zer gaitik ez duzu gertatzen dela, nola kudeatuko zenukete, edo kudeatu duzue. Horre, zuen nipera. Bertzolariak esaten zauen, bai, berari bertzo saioetara deitzen zietenean, deitzen zietela horrela. Ego, jana, eskikitu, daukagu arrasaten bertzo saioan, eta danak izunezkoa dira, etorriko zara. Eta oian arrakta zela zintzen zan, kuota bat zela, bai. Behar da, bai, neakota zintzen, edo, oian arrakta esan jaten bertzolari hona dalako, bere kantaira oso hona dalako, harina delako, bai, jaten zen kuota bat zelako. Orduan, horrekin, zer, osea, pentsatu zer lortu nahi dugu, bai, helburuak, objektiboz esaten zegoen berak, zeintzu diren, bai? Zeintzu diren gure taldekatzen helburuak. Gero, kapitaina, edo, kera
ateratzerena, kontuz, bezedez, hori bai, ze ikasle ikuste zinazko ditugu, kontuz. Bai, kapitainak izan ikasela ikasle ikuste zinak. Ez egiten motorra, bezedez. Bai, ze barra bizkutsua da, nola zentitzen da, bat, azkena aukeratu da. Horrek, gabezi asko kartzen. Horre, hau da, beste arrosa koloreko kapa, eman dion ikasle bati, mutil bati, eta gelaki guztiak barrezkasi ziren. Bai? Kolorefobia urdina eta la rosa. Zaizki zu etortzen ikasleak, ez nire dut urdina! Oi, kasualitatez la rosa ateratzen zain. Bai? Hemen dago irakasleare. Bai? Kolore ez daukate generorik. Guk, bai, jendartea jarri izkigu generoari koloreak. Bara, aurrera. Nola egin dezakezuen eskuntza komunitate batean bizi gara. Gorkutu eskuntzan ez gara bakarri. Badauzkoago tutoreak, badauzkoago departamentu kideak. Horda nik laguntza eskatu nuen eta bueno. Laguntza eskatu. Bai, behar duzunen laguntza eskatu. Era egin dara. Ordina, larrosa, ordina. Como mama. Ez da joan. Como papa. Hemen badauzkazue. Hau, ez da gertatzen duzuen, bueno, askatu. Bi zailera jolazteko proposan lusatu duzuen, eta kezka batik baloia diostika daten botera, joan denean, negarra esan zidan. Nik ez dakit baloia diostika daten botera. Hori, ez. Honek, unaik esaten zuen, bueno, parle basak esaten zuelako, superar los mismos retos motrices. Bai, lortu behar dugu gure ikasle guztiak hau itzergatik ez du ostikaderik emoten. Bapatearen ertzetan bizi dalako, ez duelako praktikatzen. Zergatik, bai, gotzi zaion generoari erantzuten diolako, rolo horiek hartzen dituelako eta estereotipo batzuei erantzuten diolako. Eta horrein zelako laztuko futbolean, ez askotan hori, ez du egiten. Zer, zentralidadean beste batzu daude, bera ertzetan dago, ikasle hori ertzean bizi da. Eta berdina mutilekin gertatzen da, eh? Baina, hau, du basun beste batek, azalduko zen. Ez ez, izontasun eredua, nuko izateko, hegemonikoa, gatazkak, sortzen dituen galera. Gure hegemonikoak diren izon izateari eta makubi izateari erantzuten diogunen zenba galera ditugu. Zenba gauza galtzen ditugu. Bitartean, bai, eta hori, galdetu. Bai, beti ikasleak galdetu zergatik ez duten egiten. Ez dute egin nahi, zergatik. Zer, galdetzen, heltzen zara. Eta agian estrategia bat eman aldiozu. Nik ikasle honi konkretokien eskan izan dian. Lasai, zukoztika daten duten badakizu, zer egin behar duzu? Estrategia. Horrez dago inor, bota horra. Eta hori egin zuen, eta altun dut atega zan. Baina, giba nik egin zelkalizazioen zelgatik gertatzen zan. Eta konstienten nintzen, bai? Bueno, ikasen eskubidea fermatu bat ditugu, bai? Bueno, ba, nire komentako txuet, nire eskolako esperientzia, Arangoitikoa, aldageleko izenak edo genero etiketak endun genduzan eta ez gara bakarrak, oza, badakite ez dakit Joseba egongo dan emetik, Joseba Etxebarria, Tolosan egiten dagoela horize eskolan, beragaz kontaktuan jarri nintzen, berak zabaldu zauan debeatzen hirugarren aldagela. Gure eskola lehen eskuntzen ez genuen hori behi ikusten, eta fizikoki ez genukan lekua. Gero, egin genuen ikastaro bat birakasle, klaustrokideak, eta trans ikastaroa, eta sensibilitatea genukalez eta proposatu genuen lehenengo eskolan, eskidetza proiektuan garatu aurretik, komuneko etiketak, genero etiketak entzea, irakasleok bakarrik komuna egiten zabalako, zegatik umei bai, haien gu baino naturala badik ziren eta gurea konpartitzen gendu zen, eta umeak ez. Eta, bueno, hauek hemen agertzen direzana direz, eman gendu zen, bueno, urratzak. Lehenengo klaustroak erabaki zauan, komuniko saldageletako etiketak entzea, gero kontseilutik pasatu zen, eta eman genien aukera haiek erabakiteko nora ze aldagelara joan nahi zirean.
onartzen dute, osea, lana nitzako izan zen, ezik eta fizikoko irakasleentzat. Zaintza, nik bermatu behar nagoan, horre ez egola ezan ezer gertatzen, errespetuz jokatzen zeuriela, eta, bueno, urtero egiten aban, hasi ginen lehenengo maiatik, eta urtero egiten aban irailean eta bukaeran gurasoekin bilera. Eta eskatzen dutzen, mesedez, tranquilosos, etortea nigana, eta hortik bai komentako zuet, guraso batek esan sostana, justo ama arangoitikoa da, aita marrokiarra, eta alaba. Eta esan hau, jo, igual kontrako jarrea jasokot. Eta, keba, amak esaten sostan, bere alaba aukeratzen zauan aldagela, ze orain arte, edo momentu horretar arte, netzen komuna zana, uraz oso gero urteten zan. Bere aukerak eta zan, neguan, aldagela horretara joan, eta bestea, freskoago sale, hau da berritik aurrera, beste aldean. Zer bertan jata esperientzia honegaz, bueno, sartun genuen ezkidetza proiektuan eta gero baita eskolako hezkuntza proiektuan sartu izan dugu. Ikuskariak gomendatuen. Orduen, hauek esan zozkoen behar urratza guztia konta demanda zeuden, baina kontutan hartu behar gendule, ba, gero eta familia gehiago ba, pentsakeraz edo erlijioz edo ezberdinak dauzela. Konfiantza oso, ba, gurasoekin elkartzen da, ze behin da berriro. Problema izan da COVID. COVID-arekin, kagume horiek joan direz goratza, oin bosgarren mailan dauz lehenengo belaunaldi hori, eta COVID-arekin ez diretutxako, aldagelak ez digutu erabili, eta ja bosgarren mailan gorputzaldaketarekin, ba, lotxak agertu direz. Segurazki, zerotik hasi beharko gara berriro. Baita ere, komentatzea, segun ze tutoretza okinda horien, bultzada okindugu gehiago, ba, haiek aukeratzeko, edo, ja, natural, bueno, naturakik ez da naturala, neskak komun batera zirkoa zen eta mutilak bestera. Tradizioz, nesken komunara joaten ziren, alumuna eta zakiluna, tradizioz izan zana. Eta hona ekarri nahi dutzuet, birplanteatzeko edo pentsetako kontzeptu batzu. Igual politikoki oso argi dugu erabakitzeko askatasuna bermatu behar dela, baina gero jaiotzen denean umiaz zakila baldin badeko esaten dutzego aldagela honetan. Eta ba, hori be, haiek txikiak dira sanean gero naturalki joango direz ba, lagun taldeak, euren gizarteratze taldea, dinot hirugarren zikloan. Baina lehenengo zikloan aurre hezkuntzan datozela, ondi guztiak, konpartitzen dauriela, komunak, ate barik, eta ba, lehenengo mailan ez da zer gertatzen. Eta askotan urteten dela intimidadea, zer da intimidadea? Zerri apela hori egiten dutzego intimidade hitza berraiten dugune. Dugunean, segurtasuna, segurtasunera, eta hor, errata, segurtasuna, bai, errata bat. Segurtasunera, ba, bai edo ez. Osa, zen nik bermatu aldote eta bermatu izan dote segurtasuna haiek aukeratzen nora joan. Anonimatua, ba, anonimatua maskaraekin, nerabe askoekin eukin dugu. Zera, anonimoan izan nahi horien eta tapatzen ziren guztiz. Ba, ez dakit hori intimidadea da. Orduen, ba, bueno, eta respetuaren lanketa, ba, norbera irakasle norbaitek, emetik, esaten baldin badago, gure dagoela hori praktikan inini, jo, ba, ba, horri bulta bat errespetuan estea, zer da errespetuan estea, ez? Eta, bueno, ja, bukatzeko, gurea, ikusten dut horri jose bat, eta horri hor, eskidetza prebentzioa eta prebentzioa bullying, jazarpenak eta horien inguruan egon zareteno badakizue, prebentzioak egual egiten dago, gatazka bat dago edo badekogu indarkeria hor eta prebenidu, zaiestu behar dugu, baina prebentzioa ez da zaiezkera horretan zentratzen bakarrik, egiten dagoena da, prebentzioan estrategiak eman gure dutxegu umei, indarkeria hori agertu aurretik haiek ja garatu izatea estrategia batzuk eta orduen gure eskolan probentzio ez dugu lortu, baina probentziorako bidean dago edo bultzatzen dugu. Eta hau da eskolaetik
bere anatu genuen kompetentzia orokorra ezkidetzarako. Norbera bizitza osoko helburua da. Norberaren bizitza proiektu aukeratzea, askatasunetik, genero baldintzak apartez utzi. Ez da, gaur egun ez da, zaila da. Ezberdintasunen edo eskubidean bermatzen ez dira sanean, borrokatzen. Eta, bueno, orduen logika horregaz, ba, haiek aukeratzea euren komuna edo nahi daben komuna, ba, gure dugu eskola moduen. Eta, ja, Ekarri doaz, aurrera nondoazen dinamika batzuk, baina ez dugu denborarik. Nire imeia horra ongoa da, gure bauzu nigaz harremanetan ipini, edo edur nigaz harremanetan ipini, arazo barik, bai? Ereduak, iruditegia, bai, iruditegia zabaltzea. Marraztuta izan datu, nik esan nien, marraztuta izan datu, zurrelari bat, antzari bat, balun jokalari, esazki balun jokalari bat, eta eskupeletari bat. Dantzaria zer uste duzu esala? Zena zeopan izena, bizkan izena ez da. Zagir, gogo eta egin genuen, zer gaitik guzti hori ez. Hau izan eteke bat, soldata arrakalarena oso harina. Zan dien, bueno, gaur zela hierrenako lastuko dugu, eta emakume nizkei neskati izatea gatik, hogei minutu libre utziko dutu daz, eta ontiak izatea gatik, bos minutu libre. Buaaaaa! Zutan jarri zinen, klaro. Eta hori izatea, bueno, ez gireka realitatea nago gertatzen da. Txirrundula daitza Movistartik talearen emakumeek 1000 euroko soldata dute gizonezkoetan gutxi kobratzen duten duenaren erena. Eta ari bide asko dugu zorlakoak ez. Txartel morea ere aurten pini dut, jarre behar ere den batxistak dituztenen ateratzen dut, futbolean eta esagutzen ditugun txartel horien taliokidea da. Bai? Eskintan beharra ezian bai, bai behar dugu. Eta sentzibilizazioa, parlakuntza, ikusorraitasuna, betarrako moreak egitearena. Eta egingo dugu, hasi bezala, bai? Egingo dugu, kuina, motel duen, bai? Jon, hartu dut dugu, bizetiz, etorriko zara? Etorri, bizetiz? Hartu dut dugu, etorri? Ben, zagoz? Aizara joan, izkerrak. Jon, hartu dut dugu, eta beste torrai. Edo nire egiteko. Beste torrai, animatzen da, non horreiago? Ale, pizti, venga. Bai, ez dut ikusi zentu dut, bai, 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 dikoteka, bai, eta batek, bietako batek, eskerreko besoa erratuko da, eta besteak, eskumagoa, bai, eskerre eskumagoa, bai, izue, la realidadea, eta, jo nortu ondoren, Jon Lortu ondoren ikastaroak ikasi gendu, hau zela, bai, laguntza eskatzea, txikitzue, bai, eskuntza komunitatean, bizi gara, laguntza eskatzea. Konpromisoa, guri ikastariarekiko konpromisoa bada, ezkeretarekiko ere, bai. Errespetua, guri ikastariarekiko, guri ikastariarekiko, bai. Aktiboa gizan, ekitaktiboa, hau beste egun batean mutakotzen, ekitaktiboa gizan, jendarte ekitatibo baten alde egin behar dugu. Bai? Eta hau no pasatu. Eta nahi dugu, batu behar dugu,